urte gutxitan bazain beste notatzen urte luzez. Ja, bera bukatzen da, o, pixkanaka, baleaino. Zerbait ematera eta zerbait eramatera ere, Euskal Herria. Ja, espetxea berak muga jartzen ditu, ez da egoera naturala. Modulo aldaketak, ez da gizera aldaketak, ez da gizera miaketak, ez da gizera baimeneza, dena arrastasuna. Ba, joia de nekearen da, sentimenduena eta guztia batera. 2.400 kilometro dira totalean fundatorri. Sufrimendua eta zigorra da senidentzako. Gure babesa behar dute. Gutxitan bazain beste notatzen urte luzez, bazkenen pixue izango da eta pixue da, azkenen hilabetean behin. Ez, hain beste kilometro inbar izatea, ba, nekea da, azkenen, eta jakin da, pasile geze batxin aldamenen emarko lukela. Bai. Pues ia, ia, danon arten, pixkate etxeratzen ditu, guen gongoen horlo gutxian txen. Baina, bueno, ba, azkenen kafe bat hartu eta, ez, ba, gatozenea eta, ba, bulte ematen diozu. Eta bultakon, ba, ingo duz, justa, eta listo. Zagustik. Ba, mes, ja, manez, mar urte, ja, mar, maika urte, ja. Leheno Valentzin zeon, eta hoin hemen. Hemen esatu hobeto Valentzin baino, eta bintzat. Bai, bai, bintzat hoi, zeke behako ondo dago, ba, gugade ondo, bai. Ba, puta da, pixkat bai, pixkatu. Baleago egoteko zien hobeto. Baina, bueno, eta bera bukatzen da, o, pixkanaka baleaino. Ibi bai. Ezin izan dugu lo egin, eta orduan, gau osoa furu honetan ematea, eta lo egin labe, pues, nabaritzen da pisua. Etorri garen lagunei izaten nien, oza, ni naizela nobatoa, espedizionen nobatoenaz, bakarrik bizitak jaso izan nituen, baina ez dut egin bizitak ero. Azken urtetan libre geratu ondoren. Urduritasun puntu batekin, eta zerbait ematera eta zerbait eramatera ere. Euskal Herria. Urte luzeetan ez diate utzi, etortzen, irabazi behar izan zuten epailearekin elegite baten bitartez, eta esango nuke, ba, 2014-2013 urte inguruan onartuko ziatela bizitak egiteko aukera. Ja, espetxea berak muga jartzen ditu, ez da egoera naturala. Eskutitzen bitartez eta oso mugatua zaude, berandu heltzen dira, deiak ere oso mugatuak izaten dira. Eta, bueno, da pixka eta harreman zuzen hori elikatzeko modua. Eta kartzelak eman aldizune beste barne biltzezaren errealitate horretatik, testu inguru antinatural horretatik, ba, ateralizateko aukera, ez? Ba, bizita oso ondo, laguna ikusti azkenean beti postu egiten dau pila bat, gero momentuak dare gauza politetaz hitz egiteko, eta zain politetaz, orduan, oin puerton danitxu dagoen ez txikitorekin, txikitoko segreba mugagabean dagoela, pues, pizkate gogorra ere. Zigorrere aldatu dute moduloz, eta ba, egokitzen,
Bastan dena beti gertatzen zaioa berdina. Azterketa garaietan aldatuten dutela modulos, kasualidades, beti gertatzen zaioa azterketa garaietan. Orduan, ba beti arata ona kontuekin, kartzela barruan eta ikasteko ba beste trabatxo bat. Ja saila bada ikastea kartzelan. Ba bueno, ja modulo aldaketak, ez dakiz aldaketak, ez dakiz miaketak, ez dakiz baimen esa. Ba bera. Dena arrastasuna. Nik uste dute etortzerakoan kostatzen da gehiago lo egitarena eta eskantzatzearena eta bueltaia da, ez? Pues bajoia de nekearen da, sentimenduena eta guztia batera. Hor astero beraiek baloratzen dute zein den kartzela bakoitzaren egoera eta horren arabera, pues murrizten dituzte edo altzatze dituzte. Momentuz murriztu dituzte, baina ez dute altzatu, ez hasi ziren, ez, Zabaia eta hoiekin irailan eta hoiek jarraitzen dute bizik izan gabe. Jende bat junda Sotora edo junda Alicantera eta bat batean topatzea ez zeukala aukerarik sartzeko, pues justo ostiralean hartutako erabaki bat zela medio. Zatuzu, pues bi egun lehenago ere hartu zezaketen erabaki hori era eta bidaia behintzak kendu. Eskerrak, pues merentzin daukagula eta etzerateko lagunak ere, ba, pizkat antolatzeko, laguntzeko antolatzen bidaiak, porque... Zepo izan da urte askotan zehar alkargunea. Alkargunea arraro esamarra, nahiko arraro esamarra, baina, bueno, berez, ondo portatu ya gurekin. Ez diute trabaskorik jaso, baina, karo, ingurua ez da errazen aurentzatere eta guretzatere. Eta... Espetxe ondoan dagoen lokal bada, pues hori, azkenean, pues behintzat dakazu non motxilak laga, non gozari bat hartu, non itxain urrengo bizitari, orduan lagundu egiten dauzen zurretan, hori ukazina da. Naiz eta gero pues, barruko argazkiak eta ez diren, ez diren erosoenak ikustekoak, baina bueno. Eta lareun kilometro dira totalean fundatorri. Ez da txantxa bat, oraindik dispersioak jarraitzen du bere horretan, gaixoak ere barruan jarraitzen dute, 70 urteko gorakoak ere barruan jarraitzen dute, ez da ezer aldatu etxaiaren aldetik. Udan aldatu dugu eta etxaiak ez du ezertxo ere aldatu. Jarraitu behar da, bisitatzen lagunak, jendeak, euskal preso politikoak jarraitu behar dira babesten askatasuna lortu arte. Bai beraien askatasuna eta bai Euskal Herriaren askatasuna. Lehengo kontu zarrak, gure kontu zarrak gogoratzen, barre batzuk bota ditugu. Eta ondo, azkarri bukatzen da, gauzonak azkarri bukatzen diran bezala. Hor jarraitzen du, zagurren iburdian. Nik uste dut espetxe urruntzuenan dagoela Algeciras. Beraiek han daude, ez dira moitzen, bai sufritzen dute, azken finean ba, 1000 kilometro dira eta edo zer gauza gertatu leiteke bidean. Baino sufrimendua eta zigorra da senidentzako. Guk uzten dugu dirua, guk denbora, urduritasuna, gazteak ean enean, ba, bidaiagoak egin ditzazkegu, baino badago adineko jendea edo ume txikiak ba, ezin dituzula furgoneta batean sartu, ezin dituztela bidaiagoak egin. Eta badaudela guraso asko, ba, ez dituztela bere seme alabak ikusi urte askotan. Preso kopuruan jaisten dihoan enean, dispersioa geroz da latzagoa izaten da. Ze gainetik jarriko dituzte bakoitza punta batean, guain arte bezala, baina bueno,
babesa jaisten dihoa, zentzu horretan. Osea, da gorrotoa, da, eske da minetia, osea, berdintzaia zein eta zeini eta nola, da mine egitea eta bestik ez dute buruan. Ba bueno, gurea eta beraie berea, betikoa, alegin. Egoera berezietan egiten dituzu harreman estuak, harreman politiak. Hor, egoera horretan ateatzen dalako gizakiaren politena, ez? Goxoena, ez? Bildurrak ere bai. Eta konpartitzenko momentuan, ba, irikitzen zea eta, ez dakit, ematen duzu... Ba, eta askotan irtetzen zera nian bisita, eta, ba, ez dakit, ez? Irten eta aste zaitz egiten, ba, ba, izaten dituzu bisitak, ba, oso onak izan direnak, da besteak agian, ba, ez dezuna gehiagia aprobetsatu, edo sentsazioa da, ba, utzi dezula zehoze, eta orduan, ba, bidean ja jute zaitz egiten besteekin, eta, bueno, konturatzen zea txala bakarra, eta azken fina dena da, ozkagula, ba, hori, beldur berdinak, edo. Zeniden bisitak albidetzeko, ba, gure babesa behar dute, eta, bueno, urtean behineko lan bata, guri etzaigu ez digu ezer suposatzen, bueno, ez dugu buru bat galtzea, ez, egun pare bat, baina, bueno, egiten dugun mesedea, ba, ikusten dugu handia dela, eta guretzako suposatzen duen lana, ba, ez dela ezer egiten dugun mesedarekin konparatuta. Gogor txamarra izaten da nekea eta ordu asko direla gidatzen eta nekea handia izan dela. Normalean lanetik atu zelako aste guztia lan egin, ostiralean lanetik atera siestatxo bat egin eta taka,